Baduzu etxe bizitza bat erosteko asmorik, edo korapillo horretan harrapatutako lagunik, zenbat jende entzun duzu bankuari ordaintzen dion diru askezaka. Euskal Herrian etxe bizitzek duten prezioa hain altua izan da, inor gutzik du kolpetik ordaintzeko ahalmena. Horregaitik, joi da bankuetara kreditu eske, baina bankuek ez dute dirua opari ematen. Trukean, interesak ordaindu behar ditugu. Alegia, etxe bizitzaren prezioaz gain utzitako diruagatik ere ordaindu egin behar dugu. Hori ondo ulertzeko, bi kontzeptu errepasatuko ditugu. Hipoteka kredituak eta euriborra. Hipoteka kredituak etxe bizitza bat erosteko erabiltzen diren maileguak dira. Mailegu horiek oro har 15 eta 30 urte bitarteko iraupena izaten dute eta hileko kuotetan ordaintzen dira. Kreditu horietan eskuratzen den etxe bizitza bera da maileguaren bermea. Alegia, jasotako dirua itzultzerik ez baduzu, etxe bizitza gal dezakezu. Etxe bizitza erosteko eskatu duzun mailegua itzultzeko, hilero ordaindu beharko duzu zerbait. Diru horri hipoteka kuota deitzen zaio. Mailegutik itzuli beharreko zenbatekoa ordainduko dugu horrekin, baina baita aurrez aipatu ditugun interesak ere. Interes horiek bankuarekin adostuko ditugu hipoteka sinatzean. Bi motatakoak izan daitezke. Finkoak. Aurrez adostutako euneko jakin baten arabera, adibidez euneko hiru. Eta aldakorrak, euriborraren arabera. Parentesi txiki bat egingo dut euriborra azaltzeko. Euriborra da hipoteka aldakorren interes tasa kalkulatzeko erabiltzen den erreferentziazko indizea. Europako Banku Federazioak zehazten du eta faktore askok dute eragina. Indize hori egunero eguneratzen da eta egoera ekonomikoaren arabera gora berak izan ditzake. Interes tasa aldakorrak adostu baditugu, euriborraren balioak zuzenean eragingo dio gure hipotekagatik hilero ordainduko dugun kuotari. Oso simplea da. Euriborrak gora egiten badu, gure kuotak ere gora egingo du. Eta euriborrak behera egiten badu berriz, behera. Hori bai, hipotekaren arabera kuotaren berrikuspenaren maiztasuna aldatzen da. Badira urtero aldatzen dutenak, 6 hilabetero ere bai, eta abar. Bi mota daudela esan dut, baina egiazki hirugarrena ere badago. Mixtoa. Kasu honetan, hasierako urteetan interes finko bat ordaintzen da, eta gero urte jakin batetik aurrera euriborraren araberakoa. Zer da hobe? Ba, euskalo. Normalean, euriborrak gora egiten duenean interes finko altuagoak eskaintzen dituzte bankuek, eta alderantziz. Nahiago baduzu aldaketarik ez izan, eta hasieratik jakin zenbat ordainduko duzun, finkoa da autu honena. Aldiz, etorkizunean euriborrak behera egingo duela aurreikusten baduzu, eta ez bazaitu beldurtzen interesak gora egiteak, kuota aldakorra da zuretzako egokiena. Baina noski, arriskutsuagoa da. Interesak nola kalkulatzen diren argitu dugu, baina ez erabat. Demagun euneko hiru finko adostu duzula. Zer esan nahi du horrek? Laburbilduz, urtero bankuari zor diozun diruaren euneko hiru ordaindu beharko diozu. Kopuru hori hilabetero kalkulatzen da, eta horregaitik da pizka bat komplikatua. Izan ere, aterako zaizun kopurua 12rekin zatikatu behar duzu, zenbat izango den jakiteko. Demagun, 100.000 euro eskatu dizkiozula bankuari. Lehenengo kuotan, oraindik, 100.000 euro zor dituzu, eta hortaz, euneko hirua 3.000 euro dira. Baina 12 hilabetetan banatuta, 250 euro izango dira hilabete horretan interes moduan ordaindu beharrekoa. Hortik aurrera, gero eta zor gutxiago izango duzunez, interesak ordaintzera bideratutako zatia ere gero eta txikiagoa izango da. 50.000 euro bakarrik geratzen zaizkizunean ordaintzeko, lehen zenaren erdia izango da interesetan ordaindu beharko duzuna. Kasu honetan, 125 euro. Espero dut, hipoteken munduaz pizka bat gehiago jakingo duzula orain. Inoiz alakorik eskatu beharrez baduzu, zorionekoa zu, baina bada espada ez dago gaizki nola funtzionatzen duen ulertzea. Besterik ez bada ingurukoei laguntzeko. Ekonomia ulertzeko laguntza pizka bat eskertzen baduzu, badakizu, arpidetu. Urren arte!